Bueno, ba, agian hori, hasteko azaltzen, lehenengo pausa izan zen ikustea zen material hori nundik eskuratu genezaken, zaldi zarren aztarnak, ze hori, baditu ikerketak bi hilo bezala, zaldorrago zade potioken eta aintzinako zaldien arteko konparaketa hori. Orduan, zarretan, junginen hori, aztarnate egiteko materialak topatzera, hor Pedro Castaño esarkeozologoaren laguntza izan genuen, Arantzadikoa, eta beraren bidez identifikatu ziren aintzinako zaldien ezurrak zeintzuk ziren, eta zaldi horien ezurren artean ere bereizi ziren altzan neurrian zeintzuk ziren zaldi txikiak, potiokeekin zerikusi izan dezaketenak, eta zaldi handiak. Eta behin aukerak eta hori egin zala, baina ezur horiekin junginen laborategira, Miren eta biok. Eta... Junginen Gasteizko Biomix taldeko laborategia, EHU-ko parte dala, eta han ingenitun, ba, ezurren kasun, ezurren zementua, sustraiko zementua laginkatu, badakigulako andenea hobeto kontserbatzen dela, eta ezur luzen eta metapodioen kasuan, segatu ginen trinkoena, ezur trinkoena edo laginkatzen, horrere denea hobeto kontserbatzen delako, eta horraitu ginen Inigo Lalde eta Olatz Moreno teknikarin laguntzakin, eta prestatu genitun tutu bakoitzean 15 lagin, ertzu, hortz metapodio eta ezur luzen arten, eta hortik bidaltu genitun, edo nijun nintzen, laginekin, abioien hartuta, maletan, laginak eraman genitun Kopenhageko laborategira, eta nintzen genitun birrindu, DNA erauzi eta sekuentziatu alizateko. Eta prozesu guztioi, bai Gasteizen, bai Kopenhagen, ininda laborategi berezi batzutan denean kontaminazioa gutxitzeko. Eta laborategi hauek daude prestatuta ba, argi berezi batzuekin, uin ultramoreekin, gauero argi horiek pizten dira gainazal guztietan egon daitezken DNA zantzu horiek edo birrintzeko, eta bueno, argazkiren bat atea genuen konpartituko dugu, ba, erabili bait behar dituzu jantzi berezi batzuk, bi guante pare, eta bueno, matu pixkat espazion zaudela edo. Ba, niretzako izan zen, beste unibertso baten sartzea esan zian miren, ez zuzun lagintzera, eta bai, ba, aurrera, eta hori, ia laborategi baten inoiz egon gabe, eta DNA laborategi baten gutxiago, orduan, ba, horrere ikasi genuen, asko bai. Niko intzen. Eta guain jaso ditugu lehenengo sekuentzia batzuk eta gaude pues, sekuentzia gehion zain edo laborategiko lan horren emaitzaren zain. Oida. Eta bueno, gero paraleloki. Oida. Bueno, bainanak izan bezala gaur egungo laginak behar genitun eta orduan ba, kontaktu jarri ginen EPOF-eko, bueno, ba, geunden ja kontaktun EPOF-eko Aitorrira eta Miren intzakin. Eta, bueno, ba, azteko, haiek potiokean zuhaiz genealogikoa bidealiztiguten eta horren bidez hautatu ahal izan genitu aitonomona desberdina zituzten potiokak eta zorte izan dugu, ze hile honetan justo batu dia Tolosan eta Azpeitin hiru urte zituzten potiokak neurtzeko eta baloratzeko eta orduan ba, egun horiek aprobetsatu ditugu baita, ba, odol lagin batzuk jasotzeko haiengatik, haientatik. Eta hori, ba, esperientzia oso polita baita, potxokekin eta potxokazaleekin egon garelako kontaktuan. Eta ba, gaur egungo laginen DNA ere erauzi dugu, eta laborategiko lanetan gaude, orain bertan, Leioako Maria Uri zentroan. Fernando Rendo eta Andon Estumarekin, eta laborategiko etapa honetan aurrera goaz, eta ba, laizzer helduko zaigu lan konputazionala edo ordenagailuko lana. Bueno, zuerginia daude. Haidez lan konputazionalarekin hasi gaitezke, inbar deulako orain arte publikatu dien zaldien genoman bilduma bat. Azkenen antzinako zaldi horien genomak eta gaur egungo genomak bilduko ditugu, gero guk sekuentziatu ditugun zaldi horiek
edo potxoka horiek, konparatu ahal izateko. Orduan ja, bilduma osatze lan hori hasi, hortan hasi gaitezke. Eta bestalde, laborategiko lanetan gabiltzez, baita ere ez dala deskartatu, agian aukera baldin badago, laguntzeko gaur egungo potxoka gehiago, ba, aukera sortzen baldin bada baita ere zabalduko dugula, hola izateko diversitate handiagoa. Bai. Mm-hmm. Orain arte laginkatu ditugunak ziren Bizkaiako, Gipuzkoako eta Nafarroko potxoken. Eta horrean, bidatzen aber, aukera gehiago dauden. Eta hortxe ez da, osa hori dago entxe bertan oden puntua. Bai. Kontserbazioan arabera, guain ikusko doa berdenean kontserbazioa zein den antzinako laginetan batez ere, ze hori izatea pixkatzaiagoa, eta horren arabera ikusko dugu abertzen bateainoko sekuentziazio alegina beharko duten antzinako lagin horiek, zenbateainoko diru kontutan ere, zenbateainoko diru gastatuko duen antzinako lagin horietan, zenbat behatzen zaigun gaur egungoak zehatzeko, zenbat gehiago lagin ditzakegun hori ere diru kopurukin harreman dutua da, orduan, aiga diru kontuk ere, ez? Bai, eta azkenan horrek markatuko duela pixka bat, gero zen horabide hartuko duen, aintzinako elagin joien kontserbazioan arabera, ba, gehiago sakondo aintzinakotan, edo berriekin, edo jokatu pixka bat ikerketa induan orantza enfokatu. Super polita. Oso interesgarria da, bakoitzaren ez munduan pixka zartzea eta ba, horrelako elkarrizketa egitatea ba, oso interesgarri. Eta baita bai, oain arte egon gara binaka eta horrela batzen, ez lan pausut ezberdinetarako. Eta, baina hiru datu Euskal Herrian gaudela erresago izango da koordinatzeko. Eta nik uste baita ere oso aberasgarria, ze bale, gururok bagaude, baina komentatu egon beste gauza da, sare bat daukagula atzean. Ze hoi proiektua sortu zanean edo, etzan, edo miren edo Sofiaren edo nire harrikada bat, baitzik eta ja, putxokazaren elkarteak eta zaldien ikerketa mugitzen zuen jendeak eta ikertarek zaukaten interes edo jakin bineo, pixka bat jatorri honetan sakontzeko. Orduan, junkeranean ikerlari edo putxoken mundu honen inguruan dagoen jendearekin kontaktatzea, beti feedback oso nahi izan dugu, laguntzeko prest, albaitaritatik, arkeozologoak, laborategitan eta ikustet erraztasuna asko topatu ditugula. Eta ez da oso mundu diferentetakoak izan, denak bat egin dugula da. Hontan. Eta nekazarin partetik, bai ez, duiro neko kalekumek, bueno, zaso bi beste, baina azkenen, azoka edo ez ezen plaza hori inguratu ginenen potxoken neurketak eta ikusteko, ba, tioat ikasi genuen ere, potxoka beakin harremana guk aurretik gutxi edukideu. Eta, bueno, animalia bertuatzeko aukera ere edukideu.